Beste txakur bat dator gaur. Egiten dugun lehendabiziko gauza betik da begiratzea txakur horrek txipa daukon ero ez. Nola? Horrelako aparatu batekin, partzen diogu aparatu hau, lepotik, ezkerretik, eta txipa baldin badauko, kasu honetan jarri diogu txipa, orduan agertuko litzateke zenbaki hori, bale? Gero parasitoak hiltzeko pilula eman eta txertoak jarri dizkiote. Oso ondo txiki, oso ondo. Orain, besteekin batera egon halko da. Aquí el problema es lo de siempre, el tema del microchip. Hemengo arazoa betikoa da mikrotxipa jarri behar zaie txakur guztiei honelako gauzak ez gertatzeko. Si entendemos que ha sido un perro abandonado, se abriría un expediente. Txakurra kalean utzi badute, espediente bat irekitzen da, eta jabeak, €150 eta gastu guztiak ordaindu behar ditu. Euskal Autonomia Erkidegoko animaliak babesteko elkarte handiek 3.500 animalia hartu dituzte 2012an. Ia 80 adoptatzen dituzte. Ez du baka baten animalerik hemen ez. Sartzen diren animale guztiak ateratzen dira berriro. Zorionez horrela da eta pozik gaude. Entratu geha hemen katuak eta beste animaliak ere badaudela, eta dagoen baten bat hola etxera eramateko modukua. Katutxua erosteko. Eta zelakoa nahi duzu? Txikisa eta ia luziakin. Zentro honetara Alemaniatik ere etortzen dira txakur bila. We want to help the animals here. We want that they have a better life. And I say, hey, please help us, take dogs, come on. Batez ere txakurrak eta katuak ekartzen dituzte honelako zentroetara, baina zurbilen esaterako esparru hau prestatu behar izan dute 30 untzi sartzeko. Untziek sofa edo beste zeozer etxean karraskatzen dutenean, ez dituzte nahi eta ona ekartzen dituzte. Goiko aldean, ahuntzak, ardi bat eta asto zahar bat ere badaukagu, bere jabeak hil baino lehen hartutakoa. Gauzereko horrena izango litzateke, hona etortzia, hemen dauden animaliak ikustera, eta baten bat gustoka baldin badute, ateratzea eta ez da. Denak daude jabe baten zain bizitza berri bati hasiera emateko.